Baina gure ustez, testigantza zuzenezkoa da, eta lekua zuzenezkoa da. Gertatzen da dela, erreka zulo badala, eta posible da urtia pasata, bauelde batian edo errekaren igoera batian, ikusita lurra nolakoa dan, eta ze nolako sakonora gutxi dun lur ona, lubakia egiteko, ba, seguraski ba, urak eman egin dula. Bai. Ti lekua oso zehatza da, eta ez dago zabaltzeko leguri, gordun, aldegun guztia zabaldu dugu, eta bueno, argi dago, ba, gorpua ez dagoela, eta posible da, ba, horako gonde batien, ba, eraman izana. Hala ere, zuek egiten dituzuen induzketetan, hau, maiz gertatzen da, ez da? Dinote, nahiko normala da, testigantza baten ondoren jun lanera, toki batera, eta ekin, da ez erez aurkitzea. Bai, da, maiz... beste behin, da agian aurkitzea. Hori. Edo agian inoiz ez aurkitzea. Hori da. Kontrolan izan behar da, iruro eta hamabost urte pasa direla, testigantza zuzenezko testigantzak ez daude, hemen Antonio da testigantzan semia, jo zuzena ez da. Gara, orduan, zehazki kokatzia nundan lubaki edo obia oso zaila da. Ez? Eta, bueno, ba, adibidez, lehengo hastian, haitu ginen bost lekutan topatzen, eta ez genuen bate topatu. Osa, bostetikan bost kale. Gero honko gara beste batia, da igual bitikan bit epatu gitugu, baina bueno, oso zaila da, oso zaila da, nahi zaz ez digantza zuzena izan, zaila da topatzia. Bueno, dako eta iguzea, buruz batia, zuen esperientzia, aurkitzen duzunean, aurkikuntza egiten duzunean, zer gertatzen da, zer? Ze impresio, ze bizipen da hori? Bueno, alako egoera hauetan, normalian ba, senidiak egoten dira eskaera egiten dutena, urduritasuna, poza egoten da, ez, ba, arantza egiten zirkartea ara juten dalako, ba, beraien naia betetzia, induzketa lanak azten dira, jendea urduri dago eskadorakin, ze geratu egote dan ez zurra jotzen badegu, alako urduritasuna sortzen da, ez, guz dugu normalian, nasai egoteko. Ez duguk ez zurra ikutu, naia dala ez zurra topatzia, gorpua bilatzia, da egingo digun mina, ba, gutxinekoa dala, ez. Gero, ja, bigarrenko momentu izaten dut, ja, ez zurrak azaltzen direnean, sortzen dan poza, araberian tristura, digazkin senidea azaldu da, baina normalian poza eta hori ba, neharrak eta alaitasuna izaten da, ez? Eta bueno, gero behin ja induzketa egiten danean eta ja Pako Etxeberria da Lourdes Arraiz etorten direnean gorpu ateratzea edo arantzairen lan teknikoa egiten danean da ja eramaten danean, ba bueno, ba poza, normalian poza handia izaten da. Ba, bueno, pixkat, hasierako izango litzake, duen egin deguna, topatia etortzia, azaltzen bada ja lan teknikaria gatutzen dira induzketa egitea, ba, behar diran karguei deitze zaie, ba, bai politikariei, edo jueza, edo behar dana gorpua altxatzeko, behin hori da gero, ja gorpua fakultatera ematen da, ikertzera, hangarbitu, ondo ikertu gorpuza guztia, inungo testigantza edo proba zuzenik ez badago ADN-en bitartez egin behar da, topaketa zein da senidea, eta gero ja hortikana aurrera topatzen bada, baina omenaldiak edo alako getorten dira. Baina ikusi zaitzuet zuet biherrin eta benetan ba, unkigarria da, ez? Zelako ekimena, zelako adorea jartzen duzuen, zelako arriskua, tito hor eskabadora gainean ba, funambulismo egiten ia, ez? Orduan zuet bizi egiten duzuet, benetan hau, ez? Ba, hombre, azkenian, gure lana bihurtu da. Baina alde berian, gure pentsamentuak, kasu honetan honekin badator, ez? Hemen gertatu zen guda hori, ba, bueno, nik nire kasuan nik aitona auketik gudan ibilitakua, da bueno, gure pentsamentuak badatoz, ba, hor, obitan dauden pertsonak edo erpide botan, ta, edo ez telekutan dauden lekutan, atera bar direla, orduan, ba, lanai jairakua, jabartzen gure naia, gure gogua, da gure maitasuna, ba, biek berreskuratu, zenei eman, eta behar duen, ba, omenaldia egiteko, eh? Orduan, ba, bueno, nik uste hori pixka lanian adierazten dala, ez dala, ba, eman da fuera, ez ez. Ba, egun behar dugu ordu bete gehiago, ba, hongo gehiago ordu bete gehiago, ez. Hori da, inoiz, entzuten den kritika bat, ez? Bakarrik, desobiratzen dituzuela alderdi batekoak. Aha. Hori, hola da? Ez da, hola. Gure kasuan, guk lanian gaude, askotan gure pentsamentuak aparte utzi behar ditugu, eta guk guaz, arantzaiko teknikari bezala, induzketa lan bat egitea. Izan dugu, ezkerraldeko edo republikanoaldeko deia, eta izan dugu eskubialdeko deia.
Eta kasua da, oandala urte batzuk, gaitu ginela Ciudad Realen, Kamuñas herrian, eta egondu ginen bi aste 25 metroko meategi batian lanian, lurrazpian sartuta, eta atea genitu, bueno, atea bertan gatu ziren gero, baina egon da piko fusilatu, eskubildarrak, orduan. Arantza dikua lan teknikoa egitia. Bakoitzaren pentsamentua bada. Eta gero ja, hor dago lana, eta azkenian, ez, guda batian, bien aldeko hildakoak egon dira. Gure lana da, hildako horiek berreskuratu eta senidei ematia. Eta behar duen, omenaldi egitia. Eta gero ja, pentsamentua bakoitza da. Orduan, beraz, edo zeinek zuen zerbitzuak eskatu ezkero, zuen presaudete, laguntasuna emateko. Bai, bai, egiten dugu. Bai. Egiten dugu, bai. Bai, eskerrak emon zuei, ba, alde batetik egiten duzuen lanagetik, eta eskerrak zuei eta zuei egiten duzuen lanari, beste asko jakiten ditugu hainbat geuza gertatu direnak, oraindik ba, lurpean daudenak, ez? Deskutatuta daudenak, azaleratzen dira, eta gure oroimen historikoa berreskuratzen goaz, aztiro, aztiro. Poliki, poliki. Poliki, poliki. Bai, eta mapik urte pasadira, da, bueno, nik uste badala momentu bai, ez, goikuak, politikariak bai, butzaka da, ahondigo bat ematia, ez? Azkenen hau dana egiteko dirua behar da, eta bai. Goiko beharra behar dugu, da orduan da. Bai, hori, agian igura azken galdera bat amaitzeko. Erakunden aldetik eta zelako zer laguntasunak, oztopoak, pentsakera konkreto bateko agintari dauden tokietan errestasun gehiago dituzue, beste pentsakera bateko agintari dauden tokietan zailtasunak, hori, bada hori beristerik? Ba, bina, lehenko galdekin batea, ez, haber batzuk ititugun edo beste batzuk induztu. Normalian, ba, Errepublikan aldeko alkatea edo agintarik egoten dira, bina, gertatu zaigu ebai, Naparon adibidez, Jerri Baiaran, han UPN-eko alkatea dagola, eta gurekin buru belarri egonda han lanian, laguntza eskeniz, lanian, eta orduan, deneti dago. Erreti dago, ez? Eta bai akate munduan, edo gora xego bai, ez? Orduan, deritu bat dugu, denetik. Bueno, abestirik ez. Oso ondo. Bile esker, eta ekin eta jarrai.